Untxa! Bai? Posten naiz, kaixo. Haze, ongitorri, aipa, dios. Bai, kasu, Ni Mikel zu. Ni Elorri. Elorri urte askotalako. Posten naiz, nun gaude, zehazki, Elorri? Hemen Murgian. Murgian, baserri ikusten dut hor? Bai. Hoi da zure baserria? Hori da, bai. Ez da enea, baina familiarena. Familiarena. Eta nola izan du baserriak? Murgia. Murgia da baserriaren. Bale, ustean auzoa edo. Auzoa bera Murgialdea. Murgialdea. Bai, Murgimendi. Eta Murgia etxeak eramaiten du. Aha, pentsaten dut lanare baserrian egingo duzutela, ezta? Artzaina eta laborari xaniz. Aiba, artzaina. Ara, aitaren txegida hartu dut. Aita ere artzaina zen? Bai, aita artzaina zen, hemen laborari eta aitatxe ere. Eta ardiekin eta gaznatzen. Hori salmenta zuzena egite. Primeran. Bai, eta nik gauza bera segitu dut. Gauza bera. Bizitza gogorra izango da, ezta? Depende nola den, txasoina, baina... Depende, zergatik hori? Ba, eganezake oraindik goiti, natura bezala, dena piztuko dela, eta hasiko niz zinez lanean azka. Orduan azkar. Bai, eta uda landa, uda azkenean behitz loreak bezala, pixkat, estera lasaitzerat, eta tropak ere, eta ni ere. Eta, adibidez, zuen bizi moduan, bazkal ordua finko izaten da? Ba, hori ere dependitzen du. Depende hori? Bai. Eta, zertaz depende? Janezake, ardi eta untzek ezartzen dutela erritmoa. Beraz, araberan, dependitzen du ze ordutan jaten, ze ordutan iratzartzen, ze ordutan oheratzen. Beraien erritmoa jarraitu behar da, ezta? Bai. Horregatik depende. Bai. Baina gutxienez, etxe hemen izan da, hemen biziko zareta urte osoa, ezta? Ba, hori ere depende. Depende, bai. Adios, depende dena orduan. Bai. Eta hor zer gertatzen da? Urte erdian hemen bizigira, eta gero, mendira joiten gira maiatzetik, agorri bukaera arte. Kamionean, aur, joiten gira, nire lagunarekin, segiekin, oiloekin, denak. Bizi diren guziak, salbu arbolak. Arbolak dira? Zangoen gainan diren guziak joiten gira erat. Beraz, arbolak dira gelditzen diren bakarrak. Elorri eta ze martxa orain? Laguntzeko zehose behar badi bazu, esan? Bare, deizterat? Deia deitzea duzu? Bakizu zer den deiztea? Bai, jakin bai, baina egin ez. Ez duzu sekula egin? Ez, betitako lehenengo aldi bat, ez da? Bai, behar da entxatu. Ojo al Cristo. Olio handi hauek, ze arraza dira olio hauek? Brahma. Brahma olioak. Ikusten diet, luma asko, ezta edo galtza bezalakoak edo? Hori da, baituzte lumak, zangoetan ere. Sartuko bira? Bai, zala, sartu txiki, zure. Japa. Animali pila dauden hemen, ez da asko, ez da? Justen egiz, hauntzak eta ardiak, ez da? Hauntzak, ardiak, pitxikak eta bilotxak. Bilotxak ere, bai? Sasoi nuntan denak hor dira. Bai. Ba, hasi baino lehen, lehenik musika. Musika? Bai. Gare, lehen biziko gauza. Bai. Ze musika da, a ber. Hori? Zautzen duzu? Momentuz, ez? Gracias a la vida. Hau, Violeta Parra, ez da? Bai. Lehenengo aldia da, aberetegi batien, Violeta Parra entzuten dut. Bai, eta polita ez? Bai. Eta hori zergatik? Ba, ni lasaitzen nu. Zu lasaitzen zaitu? Bai, ni lasai bali badit, kabalak ere goxoki dira. Bai, Bai, eta esnea hobeki emaiten dute. Hori nabari da orduan. Que me ha dado tanto... Egia esan nire lasaitzen nahi naiz, bai. Hori behar da, lasaitu. Erroparen bat jarri behar dut? Bai. Primeran, zuk esan dako, Adios. Baina, guztun galtza ziala baino, ez? Baina, laguntza? Lasai. Ibiltza bat da, bueno, korri ez, baina ibiltza bat dut, ez da? Untsa zauzola? Bai, primeran untsa. Eta hola egiteko? Hola egiteko? Bai, ala, zeta berzenaz, hola ezartzen da, galtza bezala. Bai? Bai, berdin hau behaz. Hau hola, no, baina hau hola. Haze, duizo garraroa, ez dut sekula horrek honek ikusi. Egia? Bale. Hola, bat eta gero bestea. Hau. Baina egia zunean da, Elorri. Txaste! Segitzen, nuzera batzu, lotuko dira banan. Txato. Gozaldu hartzera? Bai, baina horrein di, goze pizkat badut, Inen dugu txotx? Bai, txotx. Gozen txotx egitera, mentxe?
Elorrirekin. Elorri, zer egin behar du, txotx, esnearekin? Bai. Txotx, esnearekin, bai, oida, torri. Oh, guzo, dios. Ikusi nola teatzen, lan? Aseko lesioa daukan, Hola? Ez? Zuri. Oin nahi tokatzea zait. Nola atentzen da? Ikusi nola txotx ateatzen dan? Bueno, Elorri, bai, hementxe txotx daukau hauntzaren, esnearekin. Ez du segure egin, murgiako txotxa. Ikusi dazue, hementxe. Eskerrik asko, Elorri, zuratik. Beraz? Goxua, oso goxua, bai. Gero jastatuko duzu ahdiarena? Noski, hemen behin hasi ezkero, denak dastatu behar. Saietuko nahiz nina ateatzen? Vale. A ver, bai, bale. Hartuko dugu eskuretan. Txiki, lasai. Gubiltzen altzira, Bai. Oho! Bastante, nire lehenengo esnealdia. Plegurik ez egin titian, begira. Erakusten dizatu? Bai, zuk esan. Una? Bai. Bueno, hemen badugu ardiaren esnea eta goin probatza benko. Hau gizenagoa da. Bai, hori da. Eta hoa hartzen du gehiago. Bai, hori da. Borobilagoa da. Bai. Eta untzarena harinagoa da. Bai. Goxoago. Bai. Azkenean ardoa bezala katak egiten hasi beharko dugu, ezta? Bai. Eskerrik asko, Elorri, hementxe esne dastaketa honengatik. Bai. Honekin, txotx. Txotx. Bueno. Elorri, aste osoa daramat, buzua jantzi nahian da ez du. Zezenak toreatzeko ere balio du, ole. Bueno, Elorri, eskerrik asko danagatik, kontzertu berria asmatu dugu. Sagarnotegietan txotxa egoten da, murgian txotxe pela. Hemendik aurrera abestiari letra aldatuko diote, nonago zelarretan txotxe peleko hartzaina. Bueno, Elorriri ere favore txiki bat egin diot eta diseinu batzuk ekarri dizkiot. Pixka bat gaurkoa eguneratuta. Hementxe dago murgiako ardi esnea, beste bat ere badaukagu, dela, hauxe, murgiako aker, hostiaz, hau da. Murgiako aker esnea. Hemen arazo bat izan dugu, ez dakit nola geisten den aker bat eta nahiago dut ez jakin. Zegatik, akerra jaitsi zuen azkena, Xabi Solano izan zen eta horregatik esne beltza deitzen diote taldeari. Baina, lasai, Elorri eta lasai, Joanaren zeteta badugu beste esne bat eta. Hemen txedukagu, Joanaren esne markea. Gusto bak edatu dadin, eskerrik asko.